150 urte txilibitua lehenbizikoz jo zutenetik. 150 urte Euskal Trenbide Sarea martxan jarri zela. Lehenbizikoz trena Euskal Herrira iritsi zela. 1860. 150 urte inauguratu zela Madrid Irun Pariseko trena izan zela. Ba, lehengo lotura penintzula eta Europan artean. Goizian irten Irundik eta iluntzerako Madrila. Datorren ostiralean, hilaren 15ean beteko da urteurrena, mende eta erdiko ibilbide luzea omentzeko, liburu berria. 200 argazki guztira, trenbidearen lanak, lehen lokomotorak eta egungo tren modernoak. Osatzeko data eta gertakizun esanguratsuenak, bigarren gerra karlistako arazoak eta industriaren garapenean izandako pisua. Derrigorrez behar genuen ferrokarrila, ba, adibidez Bizkaiko meategiek martxan jartzeko. Ere mateko materia prima fabrike guztiei, baina gero ere fabrikatzen zuten gauza guztiek distribuitzeko. Trena bezero garrantzitsua ere izan da. Euskal Herrian bertan egin baitira lurrunezko trenak eta elektrikoak, baita erraiak ere. Utxetik, oraingo 500 kilometroko bide luzeetara. Horren beste guardarra jo. Lehenengoak izan ziren, gaur egun esatzen duguna, bide zabalekuak. Nola gero, sortu ziren meategiko ferrokarrilak. Hirugarrengo etapa izan ziren ja bide estuko ferrokarrilak. Eta beste aldez ere nola sortu ziren tranbiak. Ingalaterran agertu eta 30 urte geroago heldu zen ona. 20. mende hasierarako estatuko sare trinkoena bilakatu zen, desagertzekotan ere izan da ordea. 70, 80 hamarkadan egon zietenean ugaldeak eta hori dana, bai ja ez un pena merezi berriro martxan jartzea ferrokarril. Bizirik baina, 150 urteren ondoren, liburuko urrengo argazkiaren bila doa aurrera Euskal Trenbide sarea. Gau eta egun gelditu gabe, dabiltzistuta irrintzi.